Etxeberriak un kilo kubikoarekin Idoia Etxeberriak un kilo kubikoarekin zortzi jasoaldi egin ditu eta lehen rekorra bi altxalditan zeon, beraz aixe lortu du marka hobetzea, sei altxalditan hobetu du marka. Eta horrek esan nahi du emakumeen herri kirolare pixkanaka aurrera doala eta gero eta kirolari hobeak, prestatuagoak eta lehiakorragoak ditugula. Eta bueno, beste probatan ere, euken ditugu bederatzi neska kirolak egiten, bost proba egiten eta horiek ere son daitu dira. Orduan da, ikusten da, badagoela etorkizuna emakumeen herri kiroletan.